Ginen diogu orain, Udalgintza herri bizigarriak egiteko izenburua daukana. Eta, arratsaldeon hiruoi berriz ere, arratsaldeon ongi etorri eta Joseba, zurekin hasiko gara. Izan ere oso ongi ezagutzen duzu Udalgintza zer den, Udalgintza zertan datzan, Iruña horren oso adibide eta eredu ona delako. 2015ean aldaketa etorri zenean Nafarro osora eta Iruñera bereziki, horrek iruindar guztiongan eragin positibo asko eta anitzak izan zituen gure bizitzengan. Eta hildo horretan, globalizatutako mundu batean bizi garela kontuan izan da, geroz eta teknologikoagoa dena, geroz eta herritarrok konektatuago bizi garelarik. Kontestu horretan, uste duzu municipalismoak baliagarri izateari utzi diola? Ez da pentsature, ez alderantziz. Nik pentsatzen dut horren arira, momentu honetan badaudela bi joera oso garbian nun ikusten den noraino iristen den udalen garrantzia. Bata, hirietan zentratuta esango nukenik, nekazal exodoa nola metatzen ari den biztanleria hirietan. Eta horrek sortzen ari den arazoa. Nazio Batuek diotenez, 2015ean munduko biztanleriaren erdia baino gehiago, 54%, dagoeneko hirietan bizi zen orain dela 7 urte. Baina iturri berberek diotenez, 2050 garren urterako, hau da, 30 urtetan, munduko biztanleriaren 76%, hau da, bieren hirietan biziko den. Eta zeinek eman behar dizkie hoiei zerbitzuak eta bar, ez da. Momentu honetan, jada, hirietan, adibidez, sortzen den, edo sortzen dira, hondakin kopuru handienak, eta energia gastu handienak baita ere, eta hirietan ere daude turismo, kontroli gabeko turismo erogune handienak, ez da? Eta, hori kontutan hartu behar da, baina eraberean, hirietan baita ere gaur egun badira baliabide importanteenak adibidez trantsizio energetikorako edo adibidez ikerketarako edo sormenerako. Beraz, ikuste dut hori oso garbi dagoela hiriei dagokionez. Horrek badu beste alde bat, beste aurpegi bat nahi bauzue, eta da alderantzizkoa. Hau da, horrek nekazal exodoak zer nolako eragina sortzen duen udal txikietan, herri txikietan, eta hori argi eta garbi da despopulaketarena. Orduan, gaur egun kezka handia dago horren inguruan, guztiok entzun dugu arestian hitzeiten utzik dagoen Nafarroari buruz, edo estatu mailan hitzeiten da asko gainera sobre la España vaciada, eta pentsa zer nolako garrantzia duten, adibidez momentu honetan, Teruel existe edo Soria ja, bezalako plataformek, ez da. Orduan, horrek beste erronka bat jartzen digu mai gainean. Eta da, behar ditugula baita ere udal sendoak nekazal eremuan. Landa eremuetan behar ditugula baita ere udal sendoak. Zergatik, hori delako modu bakarra nekazal exodoa gelditzeko, eta batez ere hor biziko diren pertsonei, adibidez, enplegua emateko edo etxe bizitza emateko edo zerbitzuak, osasuna, kultura eta bar, ez da. Beti esaten dugu, eta oraintxe Arnaldok esan du baita ere, udalena dela jendearen gandik gertuen dagoen administrazioa, eta dudari gabe hori egia da. Eta zerbitzuak eskaintzen ditugu, oinarrizko zerbitzuak eskaintzen ditugu, baina baita ere, adibidez, oso erraz detektatu ditzako zeintzu diren jendearen beharrak edo kezkak, eta gainera errazago dugu baita ere jendearen parte hartzea lortzeko, ez da. Baina horretarako kontutan hartu behar dugu bi eredu daudela, eta eskuinak proposatzen duen eredutik iez egin behar du, hau da. Eredu hori nun ibilgailu pribatua hiriaren protagonista den. Eta berriz, jarri behar dugu mai gainean beste eredu bat pertsonak erdian jartzen dituen, hau da,
pertsonentzako hiriak, ez? Esango nuke nik. Eta horretarako noski, ahalbidetu behar dugu udalak bezala, instituzio bezala, administrazio bezala, aukerak, ez? Oportunitateak, baina baita ere enplegua edo babes soziala edo adibidez kultura. Eta inbertsio handiak gainera egin beharko genituzke, adibidez etxe bizitza sozialean edo adibidez mugikortasun jasangarrian edo ura edo hondakinen edo energiaren kudeaketan. Segurazki aldaketa klimatikoarekin batera, momentu honetan dagoen arazorik, erronkarik handiena da ezberdintasunena. Nola ekidin ezberdintasunak. Eta zentzu horretan zein behar dugu hiri barruko ezberdintasunei dagokionez, adibidez, auzo ezberdinen desorekak nola ekidin, baina baita ere hiri eta herrien arteko ezberdintasunak. Eta horretarako ziur naiz udalen papera funtsezkoa izango dela. Bale, bueno, orain Iruñetik Errenteriara eginen dugu saltoa, Aizpea izan ere, zuk oso ongi ezagutzen duzu bertako errealitatea, eta horrela, gauzak horrela, zein uste duzu dela udalgintzaren ahalmena edo gaitasuna etorkizuneko erronkei begira? Dagoeneko aipatu da, ez da, instituzio gisa udalak garela nolabait herritarrengandik hurbilen gauden erakundeak, behin baino gehiagotan aipatu da, eta nik uste dut hori badela, udalgintzaren potentzialidadeetako bat, ez, eta hortik hasi nahi nuke, ez, gertutasun horretatik, eta gertutasun horrek ematen duen ere tangibilidadetik edo ukigarritasunetik, ez? Efektibamente, askotan esaten dugu, herritarren arazo guztiek, berdin da, ez? Arazo horren erantzulea edo eskumena zein dan, bukatzen dute udaletxeetan, ez da? Eta hori da, hain justu, herritarrak eskuragarritasun hori sentitzen duelako, hurbiltasun hori sentitzen duelako, ezurraragizkoak garelako, ez? Bai udal langileak eta bai politikariak ere, eta beraz, badago nolabait udalaren hurbiltasun horretan, alde batetik ukigarritasun eta eskuragarritasun hori, eta gero beste alde batetik, Josebak ere esaten zuena, ez? Gure udalerriak ezagutzen ditugu, eta nik uste dut tokian tokiko errealitateetan, errealitatei erantzuten, eraginkortasun handia erakusten dugun instituzioak garela, eta nik uste dut pandemian ere hori oso agerian geratu dela, ez? Hain muturreko egoeran, batez ere pandemiaren hasieran, eta urgentzia hain handia zenean, udalak izan dira azkartasun handienarekin eta benetan herritarren bizimoduetan modu nabarmenean eragiteko neurriak martxan jartzeko gai izan direnak, ez? Eta hori lotu nahi dut, nolabait udalek izan behar duten babesleku izaerarekin, ez? Herritarrentzako babesleku izan behar dute gure herri eta hiriek, beraien beharrak erdigunean, beraien beharrak premiak, ziurgabetasunak, zaintza premiak, horiek guztiak erdigunean jartzen ditugula sentitu behar dute, eta gure politika municipalen zentralidadea hor egon behar da, ez? Bizikalidade duina, bizimodu duinak bermatzea jende guztiarentzako, eta guk beti esaten dugu herritarren bizikalidadearen neurria izan behar dela, gutxien dutenek edo zaurgarrien direnen bizikalidadea, ez? Hori izan behar da, dugun bizikalidadearen nolabait neurria. Eta bizi baldintzei buruz hitz egiten dugunean, eta bizimoduen duintasunaren inguruan hitz egiten dugunean, guretzako alde material horrek, edo eskubideen eta zaurgarritasunen, eta premian alde horrek bezainbesteko garrantzia dauka, komunitatean txertatuta egoteak, ez? Komunitateko kide sentitzea, komunidadean nor izatea eta komunidadean ere subjektu izatea, ez? Eta horretarako ere politikak landu behar dira, politika publikoak landu behar dira, eta guk esango nuke horretan dara magula 11 urte. Eta komunidadea lantzeko, esango nuke komunidadea lantzea oso politika transversala dela, ez? Komunidadea egiten da gizarte politikarekin, komunidadea egiten da udal hezkuntza politika garbiak eginez ekitatea erdigunean jarriz, baina baita ere komunidadea egiten dugu hirigintzaren bidez, ez? Orain asko hitz egiten da azpiegitura sozialei buruz, eta azpiegitura sozialak azkenean sustatu
eta ahalbidetu behar ditugu hain justu direlako harremanak ahalbidetzen dituzten hiri eremuak edo hiriaren espazioak, ezta? Eta beraz, hori garrantzia jarri nahi dut baita ere, bizikalidadean eta osotasunean, herritar gisa osotasunean bizimoduak erdigunean jartzen ari garela diogunean, bi alderdi horiek kontutan izan behar ditugula eta komunitatea jostea ezinbestekoa dela hain justu etorkizuneko erronkei heltzeko, ez? Eta hain justu alderdi horiek guztiak nolabait aseta eta bermatuta edukitzeak ahalbidetuko du ere herritarrak ingurura begiratzeko aukera edukitzea. Ingurura begiratzeko aukera edukitzea, inguruan zer gertatzen ari den ikustea, ingurukoaz jabetzea eta ingurukoarekin konprometitzea, ez? Eta horretarako guk hitz egiten dugu nolabait testuinguru kapazitanteak sortzeari buruz, eta testuinguru kapazitanteak hori guztia da. Jendeari tresnak ematea bizimodu duinak edukitzeko, eta gero tresnak hain justu, bere herria nolakoa izatea nahi duen irudikatzeko espazioak eta prozesuak, parte hartzeko eremuak zabaltzearekin lotuta dago, ez? Eta hortik, nolabait konpromiso horretatik ere, ahalbidetuko dugu seguraski lankidetza publiko komunitarioa esaten duguna. Guk garbi daukagu, gu gai ez garela, instituzio gisa soilik, gu soilik ez garela gai aurrean dauzkagun erronka handiei, erronka kolosalak, ez, entzuten dugu behin eta berriz, hoiei aurre egiteko, herri ekimenetik ere horiei erantzutea ez da posible, baina posible da elkarrekin jarduten baldin bagera, ez, lerrokatzen baldin baditugu gure indarrak, guk beti esaten dugu, horrek sortzen duela nolabait eragin biderkatzaile bat eta irismena ere ikaragarri areagotzen zaigula, ez? Eta beraz, hori guztia posible izango den testuinguruak sortzeko, nik uste dut udalerriak potentzial handia dutela eta hori dela gure autua eta gure bidea. Bai, hori da aipatu dituzu Udalgintzan topatzen diren oztopoak eta zalantzari gabe egoera sozioekonomikoak baldintzatutako hainbat krisiren aurrean ere bagaude tartean krisi ekologikoa, krisi soziala, krisi ekonomikoa eta gainera Euskal Herria eta baita Irlandako kasuan ere hoiei guztiei gehitu behar diegu krisi nazionala. Ezta? Testuinguru horretan horien aurrean zer eskaini diezaiekete alderdiek herritarrei, herriari? Well, I suppose the first thing is to remind ourselves who we are. What is it that we're doing? And all of us, whatever country we're from, we're in the business of building our nations and transforming our societies and our economies. And you can't do that from the top. Transformation has to happen in the street, in the family, in the community, and in the municipality. And I suppose the job of political parties is to play one role in that partnership of communities coming together with civil society, with trade unions, with ordinary citizens. And in our role as elected representatives, whether it's in the local authority or in the parliament, is to ensure that you are the agent of the wider community and that wider movement for change, whether it's on implementing climate policy, on housing policy, on transport policy. And I think that creates some interesting tensions because sometimes when you're in a political party, you become a little bit obsessed. The political party is more important than everything else. And of course, it really isn't more important than everything else. What matters is the people. What matters is the citizens. What matters is that process of nation building and transformation of our society and our economy. And I think so long as we do exactly as what my friends have said, is that you're constantly in dialogue. You're constantly empowering communities to be active participants in the decisions affecting their lives, both at the most local, regional and national level, then I think political parties have a really powerful role to play. And in our own experience, I mean, Arnaldo mentioned the recent elections in the north. In the last 18 months, 2 years, Sinn Féin has become the largest party in the north and in the south. All of the opinion polls suggest that when the next elections happen, we could be forming governments in the north and in the south. That happened because of what happens at the local level, in the street, in the community, in the municipalities. And therefore I think there's a really important role for political parties, not more important than anybody else, but as that vital link between what the institution does, the services it delivers, and the needs, the aspirations, the hopes of the local communities. And I think if you get that right, as you're already getting with Bildu across the Basque Country,
that provides a really, really powerful base for building the nation, transforming the society and the economy, and tackling the big issue of climate change as well. Bai, hori da, hiruok aipatu duzue, jendartea eta erakundeen artean udalgintza mailan dagoen gertutasun hori eta horrek daukan balioa, azpimarratzen duzue. Eta hildo horretan Aizpea errenteriara buelta eginen dugu. Ze horeretako kasuan, errentariako kasuen, zuen proiektuaren bereizgarria ere bada, hain zuzen, pertsonak jendartea erdigunean kokatzea, politiken erdigunean eta proiektuen erdigunean kokatzea. Eta hildo horretan, zer nabarmenduko zenuke zuen ikuspuntutik? Bueno, pixka bat, lehen esaten nuenaren hildotik nik uste dut hemen bi dimentsio direla nabarmentzekoak edo interesgarri nabarmentzea, ez? Batetik, herritarrentzat gobernatzearen ideia, oso soila dana, eta herritarrekin gobernatzearena, ez? Eta, bueno, pixka bat herritarrentzat gobernatzeak, bueno, hainbat gauza esan nahi ditu eta aipatu ditut horietako batzuk, baina behar bada nabarmentzea herritarrentzako gobernantziak esan nahi duela, niren eta besteenak direnen arteko bereizketak zalantzarik gabe gainditzea, komunitate bakarraren ideia lantzea, ez, lehen esaten nuenaren aldetik, eta nolabait komunitatearen baitan, nolabait harremanak sustatzeari zentralitatea ematea, aipatzen nuen ere, ez, nolabait zaurgarritasunik handiena eta premiarik handiena dutenen bizimoduak nolabait erdigunean jartzea eta horri arreta jartzea, eta baita ere, arazoen eta beharren identifikazioan eraginkorrak izatea eta horiei erantzuteko implementatzen diren politiketan are eraginkorragoak izatea, ez? Azkenean laburbilduz edo nolabait herritarrentzat gobernantziak esan nahi du hori. Erdigunean, herritarren bizimoduak, herritarren eskubideak, ekitatea, berdintasuna hori guztia erdigunean jartzea eta herritartasun partekatu bat eraikitzea ere, nolabait nitasunetik harago gutasun partekatu bat izango dana eta hor garrantzitsua da baita herritarrak subjektu politiko gisa ikustea eta herritarrekin, ez, bigarren dimentsio hori aipatzen nuena, herritarrekin partekatzearena. Guk esaten dugu askotan hautetsi izateak ematen digun botere hori edo instituzioan egoteak ematen digun botere hori eragileekin eta herritarrekin partekatzea dela nolabait herritarrekin batera gobernatzea, ez? Eta horrek esan nahi du etengabe instituzioetara eramatea, gure iritzi eta posizionamenduetan etengabe eramatea herritarren ahotsa, herritarren eta eragileen ahotsa eta etengabeko entzunketa aktibo horretatik, ez? Udal gisa egiten dugun entzunketa aktibo etengabe horretatik nolabait jasotakoa eramatea, ez? Eta nik uste dut hemen, saiakera bat eskatzen duela edo alegin bat egin behar dela ere, gaur egun askotan legez markatzen zaigun markoetatik, ihes egiteko edo harago joateko, ez? Ezakit oso ohikoak dira adibidez udalerrietan aholku kontseiluak, baina, deliberazioaren, ez, aitortza hori, guk geronek egiten ez baldin badiogu zaila da, ez? Hori nolabait kontseilu bati legez aitortzea, eta hor borondate politiko garbiarekin egin dezakeguna da herritarrekin, eragileekin, kontseiluetan parte hartzen dutenekin gobernatzea, eta guk behintzat hori oso garbi daukagu, eta esan dezakegu arlo askotan, kontseiluak dauzkagun arlo askotan egiten ditugun politikak, kontseilu horietan adostutakoak, eztabaidatutakoak eta erabakitakoak direla, ez? Eta gero bestetik, salto bat dago ere, nolabait kontseiluetatik, politikak nolabait elkarrekin diseinatu, adostu eta implementatze horretatik, zergatik ez, eta salto hori ere emana dugu hainbat udalerritan, eta guk eronek ere emana dugu, udal ekipamenduak elkarrekin kudeatzearena, ez? Eta guk adibidez, emakumeen etxearen kasuan, oso garbia da kudeak eta partekatu hori, baina ireki berri den kultur ekipamendu garrantzitsua dan horretan, ez, leku honan guretzako oso garrantzitsua dan ekipamendu horretan ere saiakera horretan gabiltza, ez, eta azkenean hori da guretzako herritarrekin gobernatzea. Eta gero, ez dut ahaztu nahi, ez, lehen esaten nuen nolabait bermatu behar ditugula gutxieneko batzuk, nolabait jendeak ere parte hartzeko aukera auki dezan, eta konprometitzeko aukera auki dezan, ez, nolabait bere bizimodua den horretatik burua altxa, ez, bere kezketatik burua altxa, eta ingurura begiratzeko aukera auki dezan, guk jarri behar ditugu nolabait baldintzak eta bermeak,
Eta askotan, baditugu gure herrietan adibidez, boto eskubidea ere ez daukaten herritarrak, ez? Eta horrelako prozesuen bidez, saiatu behar dugu baita, beraiek ere parte izan daitezen, irudikatu nahi dugun herri horrena, eta diseinatzen ari garen herri horrena, ez? Eta adibide bezala jarri nahi dut, guk oraintxe abiatu dugu prozesu bat, nolabait ausazko demokrazian oinarritutakoa, alegia erroldatik herritarrak hautatu ditugu prozesu batean parte hartzeko, eta prozesu horretan parte hartzen ari diren bi pertsona etorri berriak dira, herrira etorri berriak dira, Europaz kanpokoak dira, ez? Eta eskubide politikoak ez dituzte aitortuta, baina gure herriaren irudikapen horretan eta gure herriaren etorkizunarekin zerikusia duten prozesu garrantzitsu batean parte hartzen ari dira, ez? Eta uste dut hori izan behar dela gure apustua. Pixkat, gure apustuaren irudikapen hori agintaldi hasieran bertan egin genuen, gurean beti alkate makila erabili izan da, agintaldi, nolabait agintaldi abiatzeko kargu hartzean agintezumea baliatu gendun, hain justu nahi genuelako hori transmititu, ez? Horizontaltasun bat, gobernatzeko garaian, borobiltasun bat, elkarren ondoan eseri, elkarri begiratu, elkarrekin hitz egin, eta alden neurrian elkarrekin adostasunetara iristeko borondate politiko hori. Hildo beretik, Joseba, jendartearen garrantziaz ari garelari gobernatzeko orduan, edozein mailatan eta udal mailan are gehiago nabarmentzen da, eta hori, Iruñean oso argi izan da, oso agerikoa izan da, pasaden legealdia eta honakoa konparatzen baditugu, ez, neurri horretan. Hildo horretan, zeintzuk dira zuen ereduaren izpide edo balioak eta horiek burutzeko ze proiektura guzi? Bai, lehen esan dudanaren ondorioz edo harira baitarenik 5 aspektu markatuko nituzke, ez dakit hortan kokatzen diren gure proiektu importantenak, baina bai esanguratsuenak behintzat. Bat, noski da etxe bizitzarena. Etxe bizitza, nik uste dut 5 lerro nagusiak, 5 lehentasuna markatu behar direla. Lehenengoa da larrialdi habitazionalean edo etxe bizitza larrialdean dauden personak, baita familia kalteberak, emantzipatu beharreko, emantzipatu nahi duten gazteak, utxik dauden etxeen kontrola eta baita ere alokairuen prezioen kontrola. Guk zentzu horretan, gure ekimenak egin genituen, bultzatu genituen, adibidez, martxan jarri genuen hemen Iruñan etxe bizitza bulegoa, alde zarrean, eta gero jaso genuen, heredatu genuen nolabait, etxe bizitza udal parkea egoera penagarri batean, eta gure 4 urte horietan zahar berritu genituen 200 etxe, eta gera 200 etxe horiek zahar berritu genituen enplegu soziala erabiltzen eta entrepresa txikien eskuetan lana jarriz. Eta gero giltzak larrialdi habitazionalean zegoen jendeari emateko. Gero, adibidez, etxe bizitzarekin batera nik aipatuko nuke gizarte integrazioa. Honetan dudari gabe, beti gutxi da diru laguntzen lerroak indartu beharko ziren, baita ere garapenerako elkarlana, nik uste dut urte hauetan, pandemiaren urteetan asko ahuldu dela esparru hau, eta beraz indartu beharko genuke. Udalaren erantzukizuna da baita ere auzoen arteko oreka mantentzea, zerbitzuei dagokienez, batzutan ez da erreza joera oso zaharrak daudelako eta oso errotuak daudelako, eta noski hemen Iruñan gainera honetaz asko hitzein halko genuke talde preventiboi buruz, politika preventiboari buruz, auzoetan guretzat da ezinbestekoa, oso importantea, zabaldu genuen, pasaden legealdian, gero eskuinak neurri handi batean gainera hori moztu du, baina nik uste dut ezinbestekoa dela, sare hori indartzea eta gainera auzo guztietara zabaltzea. Proiektuen adibide gizan, egun hauetan prentsan eta egon delako, loratu delako guk sinatu genuen adinekoen inguruko plana, Donibane auzoan, Arestian prentsan egonda, eta baita ere urtero egiten genuen auzoz auzo egiten genituen auzo planak. Oso tresna zelako
kaptatzeko, jasotzeko, jabetzeko jendearen, hiritarren beharrez eta kezkez eta bar. Etxe bizitza eta gizarte integrazioarekin batera nik baita ere trantsizio ekologikoa aipatuko nuke. Iruñari begiran ikuste dut berdeguneen hobekuntza eta ibai ondoko eremuak, lurraldeak, hobetu behar dira, asko dute oraindik hobetzeko. Mugikortasun jasangarrian Iruñak badu zorra bat, kitatu behar duen zorra handia, energia burujabetza, eta gero baita ere noski bertako produktuen ekoizpen eta merkaturatzea. Horretan, aspektu hauetan, pasaden legealdian erredaktatu genuen ibai plana, eta dakizue, segurezkizuetako askok badakizu, gogoratzen duzue, udal energia eragilea sortu genuen, bere garaian, gero eskuinak eten egin zuena, eta geltoki izeneko eremuan, hau da, Iruñeko garai bateko bus geltoki zaharrean, bertako produktuen erakusketa, merkaturatze eta salmenta puntua eratu genuen. Berdintasunari dagokionez, nik hiru aspektu azpimarratuko nituzke, bata noski da emakumeen ahalduntze prozesua, baita ere eraso sexisten aurkako protokoloak eta LGTBI kolektiboen aldeko politikak. Guk horretan, gogoratuko duzue, bat aipatzegatik 2016an eta San Ferminetan egontzen eraso sexista basati baten ondorioz, justu gu udal gobernura iritsi berriak ginelarik, sortu, idatzi, erredaktatu genuen protokolo bat oso herramienta egokia, eta esaten dut, egin genuela zentzu zabalean, egin genuelako talde feministen eskutik. Eta azkenik, aipatu nahiko nuke baita ere aniztasuna eta elkarbizitza. Anistasunari dagokionez, gure printzipioa, badakizue askotan esaten dugu, ez da Iruña bi hizkuntza dituen hiria dela, eta euskara guretzat bada erreferentzia handia, hori dela eta pasaden legealdian euskara bultzatzeko udal araudia edo ordenantza erredaktatu genuen, eta elkarbizitzari dagokionez, zerbait aipatzeagatik, biktimei, frankismoaren biktimei espazio simbolikoak dedikatu genizkien, bi aipatuko ditut, oso simbolikoak zirelako, bai espazioak, baita pertsonak ere, bata izan zen epaitegien aurrean dagoen espazio zabala, dedikatu genion Errepublika Garaiko Elio epaileari, eta Lezkairu izeneko auzo berrian plaza zentrala, eremu zentral eta importanteena, Maravillas Lamberto dedikatu genion, badakizue, La Florecika de la Raga edo esaten duten bezala gerra zibilean bortxatu eta erail zuten neskatxa. Bai, aipatu duzu, Joseba, zuk lehenengo puntuan etxe bizitzaren garrantzian, ezta, Iruñeko kasuan, eta hain zuzen horretara etxe bizitzaren alorrean jarriko dugu fokua, zurekin, Eoin, etxe bizitza bozeramailea, zaren neurrian, izan ere, egungo gizartean etxe bizitzaren aferak, bai guztion bizitzengan eta etorkizuna baldintzatzen du oso neurri handi batean, oso modu nabarmen batean. Bai hemen, Euskal Herrian eta baita Irlandan ere, gauza komuna da hori. Eta bihar gai hau modu sakonago batean lantzeko aukera izanen dugu, baina gako batzuk eskatuko dizkizut horri dagokionez, ze gako izan liteke herritarren bizitza erdigunera ekarrita etxe bizitzaren afera gainditzera eraman gaitzakeenak. Okay, so if independence is the biggest political challenge of our time, and if climate change is the biggest global issue of our time, housing is the biggest social issue today. In Ireland, in the Basque Country, pretty much in every city, whether it's in the global north or the global south. And okay, housing systems are very different everywhere, but there are a number of underlying trends that everywhere I go and I see they're replicated. And maybe it's putting it too simply, but the core problem is for far too long, governments, particularly central governments, have over-relied on private investors, private developers, to provide what is basically a fundamental human right, which is a shelter, a place to live, to flourish, and to develop. And if the over-reliance on
the private investor and private developer has been the core problem, then again, without oversimplifying it, the solution is non-market housing, public housing, social housing, whatever way we describe it. And tomorrow you're going to hear from some really interesting different European examples of what's happening with housing. And if you go back to that idea of housing as a human right, what does that mean? It means for people to live with dignity, you have to have secure, appropriate and affordable homes. I mean, I've been coming to the Basque Country for 25 years, and for a long time I found it hard to understand why Basque young people leave the family home much later than many European counterparts, although that's now changing, including in our own country. And part of the reason is housing, the inability to get access to secure and affordable homes. And some of the recent trends have accelerated those problems. So we're seeing the global reach of large institutional investors backing local projects, building incredibly high-density, high-price homes. Without offending anybody here, I came in from Bilbao on the plane today, and just as we were passing by the football stadium, I don't know if anybody's seen those enormous white and grey, ugly monstrosities, right, that has been built in that city. And they're a fortune. They cost an absolute enormous amount of money. No young person or couple would have the possibility of being able to rent or buy. And that's a feature in Dublin. It's a feature in many cities. One of the great things about housing, though, is housing is best delivered locally. Housing is best delivered through your municipality, through your local council, whether it's directly in Ireland or in other European countries. We have direct delivery of, not enough, but direct delivery of good quality social and affordable homes by our municipalities. In other places, the municipalities fund cooperatives, they fund housing trusts, they fund community-based organisations. And I think if we're serious about saying to people that they have a human right to good quality affordable homes, then at a local level we have to take control of that. It doesn't matter if your political system hasn't traditionally delivered it. And we have to say our local authorities, our municipalities and our communities have to start delivering an equal share of all of the new homes. And the crucial point is these are homes delivered not for profit. These are homes delivered for people to live at reasonable, secure rates, whether they buy them affordably, rent them affordably, etc. And one of the things that gives me some optimism, because, again, everywhere I travel, housing is becoming an increasingly problematic political issue, is that because more and more people are negatively affected by inaccessible and expensive housing, there is a broad, growing public mood and social mood for a change in housing policy. Not some little small changes around the edges, but a fundamental shift in how we think about delivering homes. And again, I mean, if you think about it, go back to what I said about nation building. Well, you build a nation home, one home at a time. And I think if the social movement that is most successful at delivering large volumes of really good quality, affordable homes for people, can then say, and if we can build homes, imagine what we can do with the nation. Because in a sense, it's almost the same thing. It then connects that local issue to that national issue. And if I look around the world, when progressive movements started locally and built to become successful national movements, it was almost on issues of housing. The Irish independence movement began as a movement for the reform of land and the building of good quality, affordable homes for tenant farmers or people working in the cities. And that national movement for control of land and housing became a national movement for the control of the country. And therefore, it's a social problem, we have to fix it. And we can do that in ways that tackle climate change. So, for example, if we want to build thousands and thousands of good quality, affordable homes for people, we can't build them with concrete, we can't build them with steel. We have to use zero carbon or low carbon methodologies to ensure not only are we building good quality affordable homes in the future, but they're contributing to that low carbon city that's going to ensure our cities and towns are contributing to meeting the challenge of climate change. It's also a really good way to show you're delivering, because if you want to be a successful political party in a municipality, you have to make people's lives better. Tomorrow has to be better than today. Tomorrow, for their children and their grandchildren, has to have hope and not fear. So if you're able to deliver that core need of people for good quality homes,
then people see you're not just talking about change, you're not just talking about improving their lives, you're delivering it. So lots of differences between different countries, but lots of similarities and lots of reasons for hope at this time. And I think housing is going to be at the very centre of our own electoral sex, of your own in the future, and indeed of elections right across Europe and the wider world in the coming years. Hori da, bai, ezberdintasun handiak herrialdeen artean, baita berdintasun handiak, ezta, eta dudarik gabe etxe bizitzarena erronka itzela dela, izan dela azken urteotan, eta izanen dela datozen urteotan ere bai. Eta jada solasaldiarekin, amaitzeko azkeneko galdera bat botako dizuet, 3 galdera berbera izanen da, suposatzen dut, erantzunak ez dakit, berberak izanen diren, esperez ez. Eta, zuen hiritik mundura bakoitza hiri batekoa zareten einean, zer eskaini dezake zuena bezalako hiri bateko proiektuak, zuen nazioari, Euskal Herriari, Irlandari, zein mundu berri baten eraikuntzari? Galdera laburra, baina erantzuna ez dakit, laburra izan daitekenik. No pressure. Ez dakit zein... Nahi duenak? Aizpea, Joseba? Bai, osongi. Bueno, ez da erreza, ikustea hori Iruña bezalako hiri ertain edo txiki batetik ze gauzak proiektatu ditzak egun kanpora, ez? Baina nik uste dut gauza batzuk behintzat bai, nahiko zaratatsuak garen aldetik eta zerbait aportatu dezakegun, ez? Nik uste dut lehenengo eremua izan daitekela aniztasuna eta pluraltasunarena. Ezkertiarrak garen aldetik eta subiranistak garen enean, gainera nik uste hobeto ulertzen dugula pluraltasunak elkarbizitzarako izan dezaken garrantzia. Herri bezala pairatu dugulako, sufritu dugulako hori azken finean. Horregatik munduan, zaurezki mundu mailan, ideia xenofoboak zabaltzen ari diren momentu batetan, guk hemendik eskaintzen duguna, azken finean da begirunea, elkartasuna, eta migrazio prozesua bizitzen dugu gainera modu positibo batez. Eta uste dut hori ere importantea dela. 2018an, Iruña Harrera hiria izendatu genuen, bere garaian, horrek suposatzen zuen, baliabide eta konpromisoekin. Eta bultzatu genuen, udal eraikin bat, Kaparrosoren txaleta famatu, hemengoak zatenok ezagutzen duzue, errefusiatuen babestoki bezala. Baina, empatia horrek, ez du, ez da ere ezabatzen gure kulturarekiko dugun kezka eta grina. Ez da, konsienteak gara globalizazioa neurri batetan behintzat ezabatzen ari dela, deusestatzen ari dela munduan gizadian egon daiteken bioaniztasuna, horrela hitzein badaiteke, eta arriskua da, azken finean, hemendik urte batzutara, bizia algarela guztiz berdinak diren hirietan bateren nortasunik ez duten hirietan. Horregatik, berriro, aldarrikatu nahi dut, lehen esaten nuen bezala, Iruña dela 2 hizkuntza dituen hiria eta biak, gaztelania eta euskara, gureak dira. Eta bermatu behar dugu, eta hori da erronka handia, bermatu behar dugu edozein hiritar batek aukeratu dezakela ze hizkuntzatan bizi nahi duen eta ze hizkuntzatan espresatu nahi duen. Kasu honetan, zaigu ez da ere hori eskapatzen, hemen Iruña bezalako toki batetan, erronkarik handiena batez ere relazionatua dago euskararekin. Euskararen normalizazioa lortzeko egokiak izan daitezken markoak eraiki behar ditugulako, eta horretan dudari gabe asko falta zaigu. Beste aspektu bat izango litzateke elkar bizitzarena, eta zerbait konkretua aipatzeagatik, aipatuko nuke, baita ere, erorien monumentua, euro denek ezagutzen duzuela kasu hau, bada estadu mailan eta tamainaz horrelako eraikin, bigarren eraikina, Kuelgamurozen dagoen zera horren atzetik. Bertan, Mola eta Sanjurjo general frankistak lurperatuta zeuden, eta 2016an desobiratu genituen. Beraz,
aldarrikatu nahi dut hori ere, Pedro Sánchezek Franco desobiratu baino 3 urte lehenago egin genuela guk prozesu hori, egia da guk ez genuela desobiratu Franco, baina bai bere bi general importanteenak, eta gara guk ez genituen, hori ez, estaduak dituen baliabideak, baizik eta udal txiki baten, eta esan dezaket gainera, nintzelako ni horren erantzulea, 3 pertsonen artean kudeatu zela ura, eta kudeatu zen, era, edo estilo, ordenatu batekin, lasai eta inkluso esango nukenik diskretoa eta eraginkorra. Gero, eraikin horren inguruan ideien nazioarteko lehiaketa, deitu genuen, nazioarteko epaimai batekin, eta, faltako litzateke azken fasea, hortan amaitu zelako legealdia, eta izango litzateke aurkeztu ziren proiektuetatik aukeratu bat, eta proiektu horrek markatuko zuen azken finean eraikinaren patua. Beste aspektu bat, lehen ere aipatu dudana da aldaketa klimatikoa, eta horretan aipatu nahiko nuke Txantreako ingurumena parkea, hau ere ideia lehiaketa baten bitartez egin genuen, baina ez bakarrik hori, baizik eta era paraleloan, baita ere, hiritarren parte hartze prozesu zabal eta sakon batekin. Emaitza, biztan dago, oso positiboa da, azken belaunaldiko parkea eratu genuen, nun belardiak noski dauden, baina baita ere baratzeak eta frutarbolak eta bar, ezta. Saritua izan zen, nazioarte mailan, hau, aurkeztu genuen Txilen, Zideuren eskutik, eta nik uste dut saritu zutela gainera ez bakarrik emaitzaren gatik, oso positiboa izan zen emaitzaren gatik, baizik eta baita ere eraikitzeko jarraitu genuen prozesu parte hartzailearen gatik. Eta azkenik baita ere aipatu nahiko nuke elikagai zubiranotasuna, eta honetan aipatu behar da hemen Iruñari dagokionez hemengoak proiektua, nun, gainera, gaur bertan, izan da notizia luzea eguerdiko notiziarioetan, Ukrainiako gerra sortarazten ari dela, beldurra handia, ia elikagai krisi bat etorriko ote den, en fin, mai gainean jarri du arazo hori, guk gure ekarpen txikia egin genuen baita ere, gure posibilitateen arabera, baina baita ere eredugarria izan daitekena zentzu horretan. Eta da, Iruñeko udal aur eskoletako neskamutikoei eman genizkiela menu osasungarriak edo deitu genituenak, bertako produktuekin, hau da 0 kilometroko produktuekin, gainera denboraldiko produktuak ziren eta era ekologikoan sortuak, ezta? Eta, zan behar dut baita ere, arrotasunez, zergatik ez, proiektu hori ere saritua izan zela, eta gaur egun esportatua izan dela beste herri eta hiri batzuetara. Bai, nork jarraitu nahi du, Aizpea, Eoin? Nik aldarrikatu nahi nuke, nolabait gure herrien eta hirien bokazio ere inspiratzailea, ez? Daukagula bokazio inspiratzaile bat, eta egia da, ziurgabetasun handiko testu inguru bat bizi dugula, eta badaukagula ere nolabait itxaropena ereiteko obligazioa, ez? Itxaropena ez zentzu naif batean, ez? Itxaropena eska daiteke nolabait horretarako arrazoirik edo motiborik eman gabe, baina nik bai uste dut hori baikortasun aktibo bat ereitea dagokigula, nolabait Jaio Herrerok, ez? Erabiltzen duen esperantza aktiba terminoa baliatuz, eta uste dut itxaropen aktibo hori etorri behar dela justu ingurune kapazitanteak sortzeko daukagun ahalmen horretatik, eta gure politikek daukaten sinisgarritasunetik, ez? Hortik eraiki behar degula itxaropen aktibo edo itxaropen edo esperantza aktibo hori, ez? Arduratik, erantzunkizunetik,
askotan esaten dudan bezala, ez? Nolabait bizigarritasun unibertsala erdigunean jarriz, eta zer gertatzea nahi dugun, nolabait kontrol, ez? Zer gertatzea nahi dugun horren kontrola nolabait berreskuratuz, eta elkarrekin pentsatuz, eta elkarrekin eraikiz gertatzea nahi dugun hori. Eta nik uste dut hori, itxaropen aktibo hori sustatzeko bokazio horrek badaukala udalerriz gaindiko bokazio bat, ze azken finean, gure mundua, gure herrietan hasten da, eta gure herrietan bizi dugunak nolabait ematen digu ere posible denaren neurria, eta gure ereduak nolabait izan daitezke itxaropenaren aktibatzaileak edo desaktibatzaileak, eta orduan garbi eduki behar dugu itxaropenaren aktibatzaile izan behar dugula. Eta, pixka bat, uste dut, Kongresu Municipalista honek ere ematen digula, aukera erakusteko gure herrietan eta hirietan gertatzen dana ez gara irlak, eta, injustu testu inguru honek emango digu aukera, irudikatzeko gure arteko harremanak ere inez eta gure ereduak ez komunean jarriz, badaukagula potentzial eraldatzaile bat gure herri eta udalerrietatik harago doana, eta uste dut bokazio horri heldu behar diogula eta bokazio horri jaten eman behar diogula. I completely agree, and the challenge is always to inspire hope, but to deliver. And that is the key thing. And I think if we were to set a challenge for ourselves, how can our towns and villages and cities inspire? Maybe then we should do this. Let's build beautiful, affordable, zero carbon, safe and welcoming cities and towns. And I think if that's the mission statement, if that's what we do, and if we balance the need for optimism with the need to ensure that we don't just talk about it, but that in everything we do, in all of our actions, we're building better places for people to live so that, as I said at the start, tomorrow is better than today. And those of us who have the great honour to be elected representatives and to serve people in those local and central government institutions are giving effect to the people's will, which is they want a better town, they want a better village, and they want a better country, and one that makes their lives in the future and their children and grandchildren better than those before. And I think those principles, beauty, affordability and sustainability, should be at the centre of everything that we do. Bale, mi esker hiruoi, solasaldiari itxiera emanen diogu, baina orain tartea irekiko dugu, publikoan zaudeten guztiontzako, edo nor galdera edo iruzkilen bat leuka, orain daukazue aukera, mikrofonoa pasako dizuete. Aukera ona da, herri desberdinetako, esperientziak ezagutarazteko, edo zein zalantza edo bazenute. Animatuko da norbait, galderaren batekin, edo ez da galdera izan behar iruzkina, edo zein... Bestela hasiko gara gu galdezka, Irakasle zen hori. Or sing a song. Abez dezakegu ere, bai? Galderarik ez badago, dena oso ongi iruditu zaizuela, ondorioztatzen dut. Eta, orain bai, solasaldiari itxiera emanen diogu. Gogorarazten dizuet, Bilduren konferentzia, lehenengo konferentzia municipalista honek jarraipena izanen duela biharkoan. Eta, zuek hiruak ikusteko eta zuekin berriz egoteko aukera izanen dugu, estanatoki desberdin batean bada ere, bihar RF-enan ospatuko delako. Eta mila esker hiruoi berriz ere gurekin izateagatik, mila esker zuei ere bai, eta, zuen ikuspuntuak eta esperientzia gurekin partekatzeagatik. Mila esker. Zuei.